Munduko laborari elkarterik handiena, Labia Kanpesina, Derion ospatzen ari da nazioarteko 7. konferentzia. Igandean hasi ziren emakume eta gazte nekazarien asanbladekin eta asteazkenean biltzar orokorra inauguratu zuten. Mundu osotik etorritako 600 nekazari inguruk 20 milioi militanteren ordezkaritza egingo dute kongresuan. Biltzarrean, nekazari txikien eskubideez, elikadura burujabetzaz, agroekologiaren defentsaz eta lurra berreskuratzeaz arituko dira. Nekazarien aurkako errepresioa eta indarkeria ere salatuko dituzte 2016an Hondurasen eraildako Berta Cáceres gogoan dutelarik. Hirurogeta hemeretzi herrialdetatik etorritako 600 ordezkari inguru biltzen dituen konferentzia antolatzea erronka handia da. Aurten, Ene Bizkaia sindikatuari egokitu zaio antolaketaren zati handia. Kontuan hartzekoa, 5 hizkuntza ofizial eta 80 interprete erabiliko dituztela konferentzian zehar. Joan den ostiralean, biltzarra hasi baino lehen, Bergaratik Deriorako martxa bat egin zuten hainbat lagunek AHT-ren kalteak salatu eta lurra zein nekazarien burujabetza aldarrikatzeko. Larunbatean, Labia Kanpesina hurrengo 4 urtetarako erronka eta estrategiak aurkeztuko ditu, eta biltzarrari amaiera emateko igandean manifestazioa egingo dute Bilboko plaza eliptikoan.